une honetantxe sentitzen dudana esateko laina morrurik banu, korrika egiteko zangorik banu, zure oinotxe hoi hartzena nire ukabile hartxietan txikitzetik banu, gero eta hurbilago zaude. Beldurrak tenkatu itazala, etxerako bidea urrunduz doa, zure pausuen oi hartzenek nire tinpanoak bortxatzen dituzte. Ez dut burua giratu nahi, ez dut gelditu nahi, ez dut arnazarik hartu nahi, ez ditut ukabilak askatu nahi. Non zaudete zuek, edo zu alzara ito nahi nauena, nor zara zu, nor zarela uste duzuzuk, badakizu, nor nahi zen ni. Iriargi aurkitu ezean ez dago iesbiderik. Sistemak dobi